www.radiogorgia.info. Ikusirik Katalunian demokrazia gaur egun bizi duen kalitate basua, arduraturik erabaki dugu deialdi hau egitea, joan den astean beste bat egin genuen ere bai, uste dugulako demokrazian sakontzea onuragarria dela, ez soilik katalanentzat, baizik eta oro har Europako herritar guztiontzat. Eta beraz, asko ikasten ari gara aste honetan, bereziki urriak batean aurrekaririk gabeko desobedientzia zibil baketsu baten bidez eta galdeketa baten bidez ikusi genuen horren kontura. Osoko 100 kazetari Bartzelonan daude munduari kontatzeko Mediterraneoan badela gizarte bat bere etorkizunaren jabe izan nahi duena. Gatazka bat dagoela demokrazia nahi dutenen eta kolpeak eta lege erzgarriak nahi dituztenen artean. Emakume edadetuek, mutikoek, atezainek, maistrek, hirugarren ezkerreko auzokideak monarkia parlamentarioaren basakeriarekin topatu dira. Autonomien estatuko komunitate politikoek duten soberania ahula txikitzen duten konstituzioaren artikuloekin egin dute topo. Zeren Katalunian ez dute soilik autonomiaren aurkako bulkada bat hasi. 140 webguni itxi dituzte, 900 lagun zauritu dituzte. Gaur egun Katalunia masiboki eskubide zibilak politikoak eta eskubiderik funtsezkoenak bertan behera uzteko laborategi bat da. Ez dago petroliori Katalunian, ez daukate gasik, baina badute jende mordoa behetik eraikitako demokrazian sakontzeko, antolatuta daudelako, horregatik dira eredugarriak. Baita Nafarroan bizi garen ontzat ere, Nafarroa delako Kataluniako 40 legeen ostean, konstituzio epaitegian lege gehien dauzkana. 18 gaur egun. Muchas gracias. Mila esker a miles de mujeres y hombres que desde Cataluña están generando una escuela pacífica, civil y democrática para la transformación social. Una escuela que tiene claro que la legitimidad, la gente organizada, la democracia con mayúsculas, está por encima de leyes amenaza, de leyes porra. Moltes gracias. Oh,